horretan ari dira. Dantzak euskaraz ikasten. Abestia Iturungo Arotza, liburuaren 13. zenbakia eta Orria 3. Atera zaitezte Meñakotz elkarteko dantzariak, Muñarri abesbatza, eskubide zibilen aldeko medikuak eta Zorbelako presoen senideak eta lagunak. lehenengo hiztegia lantzen ari dira, eta laster bukatuko dutelakoan gaude. Bestaldetik, itsasoan, uinen artean ibiltzen diren Peñatzuri elkartekoak ere abestera datoz. Aurrera bat, Taitzi eta Peñatzuri elkartea. Abestia Lauteiaku. Liburuaren 17. zenbakia eta Orria 4.
guardiane